Eta ordu numekaz bere holan berba espezialak erabiltzen ziren, ezta? Esan gure dut badauz berba batzuk umekaz, kasureko apatxe, edo txitxi, edo txatxa. Eta zelok izeten ziren, zeintzuk erabiltzen zendu esan? Apatxe, inberda jesarteko. Bai. Eta txitxi bruso keli edo, txitxi edo. Bai. Eta lagu ezakak. Eta zeintzuk izeten ziren, akordaten zara holangi hauez, zeintzuk ze ure eta ogi esateko bere? Bruso ure egizkoan sartuzean. Eta txixitiko, txiz bruso dolan, zorrak edo ez baina danak erdi izanekoak. Bai. Eta dauz asko, hori izan esatuzen ba. Mama edo... Mama, bai, ure. Eta papa... Papa edo, ogi eta ure. Ure, bai. Bai. Baina gero piztik eurek bere, kasureko txakurreri zelan esateakon. Toto edo tototxu edo lan entzun dozu inoz? Ez izilak inmitxo bizun txakurre baina... Izango dut lan orokorrean txakurre esateko, gozan tototxu ikusten, txakurre ikusten... Bai, izakien, bai.